guretzat altxorrik preziatuena ikasleak zein irakasleak direla, eta ikasleak baduela ikasturte osoan zehar irakaslea laguntzen diona eta bere ikas prozesuan aurrera egiteko biderik onena gurekin egitea. Horregatik ere bizi bekarra eta irakasleak zentroan jarri nahi izan dugu, aeka irakasle eta ikaslerik gabe ez delako azkenean ez zer, ez da? Pasadan ikasturtean nahikotxo ikasi genuen, egoera berezi batean egon ginen, dena pixka bat angaz gora jarri zaigun duela ikasturte pandemia honekin, baina iruditzen zait, bai ikasleek, bai irakasleek, kriston esfortzua egin zutela pasadan urtean, bere ikas prozesua aliketan normalen izateko. Eta ikasturte honetan hori da dugun helburua, ez da? Aliketan normalena izatea, autoikaskuntza ikastaroak, online ikastaroak ere bai, bestetik negu osoan zehar barnetegia izango dugu, forun. Ikerketek diotela 300.000 hiztun berri izan direla eta horietatik heren bat euskaltegietatik atera dela, ezta? Orduan iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela euskaltegiok egiten dugun lana, Euskal Herri osoa euskaldundu nahi badugu behintzat. Eta eskoletan euskara ikasten da, baina guk ikasi ez duten horiei erakusten diegu, eta gero eskoletan maila egokia edo hartu ez duten horiei errefortzu bat ematen. Gaurtik aurrera matrikulazio kanpaina abian dugu, esan bezala, eta gure Euskal Herri osoko euskaltegiak irekita daude, beraz herritarrak animatzen ditugu iaz bezala eta aurreko ikasturtetan bezala euskara ikastera eta AEKarekin bide hori egitera. Zapotu